a new day. Guk ere osasuntsu bizi nahi dugu. Horretarako aholku batzuk emango dizkizuegu. Emaitazu berriro ongi etorriaz, zara nire guztiak irudia. Emaitazu berriro ongi etorriaz, ongi etorriaz, zara nire guztiak irudia. Emaitazu berriro ongi etorriaz, gelditzeko natorreta. Lagunei errespetatu behar da, lagunekin ez azterreta. Lagunekin nolazu. Laguneri lagundu. Eta denok lagunak izan behar gara. Aizu mutiko, oso hori. Aizu mutiko, oso gutaguzuna. Larga vista, larga vista. Zaindu behar dela. Zer da natura? Etorri nirekin eta begiratu ingurura. Neskatila iturria itzi behar dut, zergatik gure zaindu behar delako. Bate hartu. Osasuntsu bizitzeko natura zaindu behar da. Gure zaindu behar da. Zaborra eta gurtabean dutera. Alduzun begin eresplatu behar duzu. Bizitzeko bete jan behar da. Ura eran behar da. Eta gutxi jan behar dira. Hauek grasak dira eta bi aldiz astean jan behar dira. Hauek proteinak dira eta 5 aldiz astean jan behar dira. Hauek vitaminak dira eta 5 aldiz egunean jan behar dira. Eta hauek karbohidratoak dira eta egonero jan behar dira eta dena osatzen dute elikagaien piramidea. Osasuntsu egoteko oso garrantzitsuak nola dute. Alaina denean, nire sabelean, tximeletak dantzari. Zurrundinak korapilak eta zilipurri, aibihotzean kili-kili. Barruko pozori, doinu bihurtuta, kantatzen dizut zuri. Txistuta azgaitezen gantzu zaizeari, txorotxio txiruliruli. Ze ondin duten lo. Ondo deskantzatzeko, ondo lehenko, horretarako lehena, goizo eratzea da. Ta oheratu aurretik, bada espada beti, patzatu komunetik, ez eukitzeko istripurik. Garbizu egoteko, bi egunean behin dutxatu. Eta ondo garbitu zikinez egoteko. Eta bukatzeko ondo zikatu. Germenak esatzeko eskuak ondo garbitu.
jan baino lehenago eta komunera jonta gero. Ta be aginak garbitu, bestela usteldu egingo zaizkizu. Osasun egoteko, divertitu egimeko, lagunekin jolastu eta ondo pasatu. Katarra ezartzeko auku bat emango du. Garai bakoitzean arropa desberdin bat. Jantzi ezazu eta ez adostuko. Negua! Udazkena. Udaberria. Uda.